Kaixo guztioi, bideo honetan higidura parabolikoari buruz hitz egingo dugu. Higidura parabolikoa hau bezalako irudia osatzen du, eta zeinbait bideo egingo ditut, 5 inguru, azaltzeko higidura parabolikoaren propietate nagusiak eta jakin behar duzuna edozein ariketa egiteko. Lehenik eta behin higidura parabolikoarekin hasteko gogora ekarri behar ditugu zinematikako aurreko bideoetan higidura zuzen uniformea eta higidura zuzen uniformea azeleratuaren formulak. Ikusten dugunez, higidura zuzen uniformean abiadura konstantea da eta posizioaren ekuazioa da hasierako posizioa gehi abiadura bider denbora. Guztia aurreko bideoetan azalduta dago eta bideonen helburua ez dago azaltzea baizik eta gogoratzea. Higidura zuzen uniformean agertzen da gauza berri bat aurrekotan agertzen ez dena eta da azelerazioa, bai? Eta azelerazioa agertzen denez, orduan alde batetik abiadura ja ez da konstantea izango eta horregatik izango dugu hasierako abiadura aldatuz joango dena. Eta abiadura lortzeko daukagu hasierako abiadura azelerazio bider denbora eta beste alde batetik posizioa izango da. Hasierako posizioa gehi hasierako abiadura bider denbora gehi bat zati bi azelerazioa bider denbora erratuz. Hauek dira dauzkagun bi ekuazioak. Eta orduan ikusiko dugu zer den gertatzen den higidura parabolikoko kasu konkretu honetan. Beraz, zer da gertatzen dena higidura parabolikoan? Higidura parabolikoan badaukagu bi ardatz ezberdin, alde batetik ardatz horizontala eta beste alde batetik ardatz vertikala. Eta ez dira berdinak, ez da berdina horizontalari buruz hitz egitea eta vertikalari buruz. Non dago ezberdintasun nagusia? Gu lurran egoteagatik badaukagu azelerazio bat minus g balio daukana, eta g-ren balioa da minus 9,8 metro segundu karratu, bai? Gravitatearen azelerazioa jasaten dugu. Hau da, gu lurrera gaude lotuta, azelerazio bat jasatzen dugulako. Beraz, pelota bat ni jaurtitzen dudanean, pelota, baina hau nahiko intuitiboa da, pelota momenturen batean berriz ere bera egingo du. Hau zergaitik da, badaukagulako azelerazio negatibo bat beruntz eragiten duena. Hortaz, nola azelerazio bat daukagun, ardatz vertikalean, i ardatzean, agertuko zaigun higidura mota izango da HZUA. Hain zuzen ere, azelerazioa daukalako agertuko zaigu HZUA. Aldiz, higidura horizontalean ez daukagu inolako gravitaterik, gravitatea bakarrik eragiten duelako ardatz vertikalean. Ardatz horizontalean ez daukagunez azeleraziorik, izango duguna, izango da higidura zuzen uniformea. HZU. Beraz, higidura vertikala izango da higidura zuzen uniformea ardatz horizontalean gehi higidura zuzen uniformeki azaleratua ardatz vertikalean. Beraz, zein izango da gure helburua? Behin dakigunean nolakoa den higidura parabolikoa eta parte hartzen duten higidura ekuazio hauek, moldatuko ditugu hauek pizkatxo bat egoera honetara lortzeko etengabe erabiliko ditugun ekuazioak. Beraz, bideo honen helburu nagusia da nola lortzen ditugun higidura parabolikoko ekuazioak. Bideo hau normalean ez da ikusten den lehena, baizik eta gero ariketak egiterakoan ez dakigun ondik datozten ekuazioak eta bideo honetan ulertuko dituzue zergaitik erabiltzen ditugun gauza batzuk edo besteak. Beraz, ekuazioak lortzeko. Fijatzen bazarete, isa erabiltzen da horizontalen, ezta? Eta esan dugu, horizontalen izango dugula HZU, beraz, hau ondo dago. Baina vertikalean, HZUaren kasuan, nola vertikalean isa erabili beharrean irabiltzen dugun, egingo dudan lehenengo gauza izango da, ekuazio honetan isa guztiak irekin ordezkatzea. Horrelako zerbait geratuko zen. Fijatzen bagara, egin dudan gauza bakarra izan da. Isaren ekuazio honetan ez aldatu, V hau jarri dut V azpizero isa. Zer esan nahi du honek alde batetik abiadura, V jartzea ez da berdina hemengo V eta hemengo V, ez berdina dira. Hau izango da abiadura norabide horizontalean eta hau izango da abiadura norabide vertikalean eta ez berdinak izango dira. Beraz, jarri behar dugu V azpi eta V azpi isa. Horretaz aparte, abiadura, esan daiteke edozein unetako abiadura edo hasierako abiadura. Higidura horizontalean berdin dio, hasierako abiadura eta edozein momentuko abiadura berdina delako, konstantea delako, baina fijatzen bagara hemen, hasierako abiadura beti da berdina, baina abiadura aldatuz joango da. Beraz, ekuazioa honetan egin dugun gauza bakarra da V-ren ordez V azpi 0 isa jarri, hau berdin geratu zaigu, eta hemen fijatzen bazarete egin duena da, isa agertzen ziren lekuetan i jarri dut, i berdin, i azpi 0, V0 bihurtu dut V0i, abiadura delako abiadura vertikala, bi ekuazio hauek erabiltzen dira vertikalerako, bi ekuazio hauek horizontalerako. Eta gero horretaz aparte, A agertzen den lekuan
G jarri dut. Bueno, G jarri barrean, minus G. Horregatik agertzen da negatibo hau. Begiratu, minus G delako azelerazioa. Eta berdin egin dut, hemen A dagoen lekuan, minus G jarri dut. Eta horrela geratzen zaizkigun bi ekuazioak. Osea, lau ekuazioak. Orain ikusiko duguna da, zer da gertatzen dena, bai, V aspizero isa eta V aspizero irekin. Eta, azalduko dut, trigonometria erabiliz, zelan lor daitezken balio horiek. Esan bezala, lortu nahi duguna da, V0 aspisa eta V0 iren adierazpena. Fijatzen bazarete, gure pelotak, hasierako abiadura bat izango du, ezta? Horrelako zerbait, eta abiadura honi V aspizero deitzen zaio. Nik egiten badut egoera honen zuma, ona etorriko nintzateke, bale? Hau da, aurreko goraren, pizkatan dituta. Eta zer da ikusten duguna? Daukagula hasierako abiadura bat, hasierako abiadura hori horizontalarekin osatzen du angelu bat. Eta angelu horri deitzen zaio alfa. Bale? Alfa. Eta nire helburu izango da V0 horretatik alde batetik lortzea bere osagai horizontala eta beste alde batetik bere osagai vertikala. Hau ez da beste gauza bat, baizik eta vektore baten deskonposaketa. Ni daukat vektore bat eta deskonposatu bat dut bere osagai horizontalean eta bere osagai vertikalean. Eta fijatzen bazarete, azkenean da horrelako triangelu bezalako bat daukagu, handiago egingo dut, horrelako triangelu bat, zeinaren hipotenusa V0 den, vertikala, horizontala eta hau alfa da. Fijatzen bazarete, angelu honen kosinua da albokoa zati hipotenusa, eta honen sinua da kontrakoa zati hipotenusa. Eta kalkulu 8 batuk egiten, lortzen da hurrengoa. V0 isa dela V0 bider kosinu alfa eta V0 i izango dela V0 bider sinu alfa. Etorriko dira ariketa batzuk, zeinetan oso garrantzitsua izango den angelu hau alfa horizontalarekin edo vertikalarekin osatzen duten. Bi adierazpen hauek bakarrik balio dute angelua horizontalarekin bada. Angelua vertikalarekin bada, ematen badigute beste angelu hau, kosino eta sino hauek aldatu behar dira, baina normalean ematen digute beti horizontalarekin. Eta behin adierazpen hau daukagunean eta hemen sartzen dugunean, honela geratzen zaizkigu ekuazioak. Eta lortzen ditugunak, honelakoak dira. Fijatzen bazarete, ekuazioa berdina da, baina V0 isa dagoen lekuan, ordezkatu dut honekin, eta geratzen zaigu V0 kosinu alfa. Hemen berdina. V isa da konstante, eta beti balio du hasierako abiadura bider kosinu alfa. Konstantea da, igidura horizontalean delako HZU. Vertikalean daukagu hasierako posizioa, eta hemen V0 sinu alfa, V0 iren ordez jarri duguna, eta berdina egin dugu hemen. Beraz, lau ekuazio nagusi lortuko ditugu. Hauek direnak, orain jarriko ditut ordenatuta, eta azkenengo gehin begirada bat emango diegu. Hauek dira lortzen ditugu lau ekuazioak, bai? 1, 2, 3 eta 4. Eta, igudura parabolikoko ariketa guztietan, honela dituko diet. Hau izango da lehenengo ekuazioa, hau bigarrena, hirugarrena eta laugarrena. Honek adieraziko digu beti zein den gure igikariaren edo pelotaren edo gorputzaren posizio horizontala, honekin lortuko dugu abiadura horizontala, honek esango digu beti zein den gure pelotaren posizio vertikala, hau da bere altuera, eta azkenik bere abiadura vertikala. Eta, bideo honekin ja bukatu emango diogu.